daukat munduan, Fernandok ez du aurkezpen handirik behar, etariarra, bea ofizioz mediku ginekologa da, baina Iñaki bezala ere historiaren inguruan lan asko egindakoa, divulgazio lanetan, jakina, getariarra izan da beak itsas munduaren inguruan lan asko egin du eta historia asko du, bere gain jasoa, eta beste getariarra izan da jakina Elkano. Orduan, ondoren, beak Fernando ere Euskal Herriko adiskideen elkarteko kide da, Iñaki bezalaxe, eta beak Iñakire ondo ezagutzen du, eta beak egingo digu ondoren zapen aurkezpen bat. Nik nire aldetik esan, askotan ez gea ohartzen olako lanak, eta gure hainbat herritarrek, eta kasultan Iñakik egindako lanaren dimentsioa zenbatean jokoa da. Eta ni pasarte bat, ni ertxino ondokoa naiz, eta ertxino onduan, alako borda berezi bat, borda hartan ni mutu eskoran itzala betian ikusten genuen, Jose Kalli, askotan da, gure etxazanak eta elkarren harreman handia zeukaten, eta oso borda kuriosua da, ertxineko mendi magaleko arkaiz bat baliatuta, eta jakina, aita, Iñaki, eta aiteret, Paulina aita, hiltzera urte askota geroztik, urte batzuk badia, Joan Marire hemen da, Joan Marita Iñaki, biak nola borda bera konpontzenetan ibilizian, eta harreman bat egin gendun, eta hori zala eta hormigoiak eta gusak eta ni lanean itzan dugu gure etxe aurrean, ertxin ondo, Arteaga Garaiko etxean aurrean arte batzuk landatuak baditugu, ninen mutu eskorran itzala, aita zenakin landatutako arte batzuk, eta hola nola izango gauzak eta hormigoiak eta barragantzi biltzan, da baina lehentik bueltan iritsin itzala, artea mostuta ikusi nun, eta jakina, Iñaki itzanan, eta hormigoiakin juntzan kamioizaleak presa izango zuen, da zehingo, eta artea mostu kamioia pasatzen zalako, eta azarre pixka eukin nun ere baitan, da jakina, kamioizale eta herri da pixka egin nion, eta zer da, eta urrengo honean, ate joka Iñaki, eta Mikel da bai esan zie bat, eta neuen inunda, artia pena hartzeitizea, baina hori nik patu behar ditu, ordain du, kalte hori eta ez Iñaki gasi izta, zertan atzo azarro mitzan, baina zui gertabitea eta kamionak epasei berreko zunda. Bai, mindu initzan atzo, hau bagizu artia, eta atxezana mutu eskorren itzala landatu, eta gure etxe honei izena arte honek emate jo, eta hola hasi baldin manitzaion, hasi nitzaion, da beak bere gozotasun horrekin. Mikel, barkaukoiak, baina zuen etxiai artiak etziok izenik ematen da, ara, nego pentsa, ni bertako zea izan da, semia izan da, ez, hor beste kontu badek, Arteaga Garaiko badek, baserri hau, baina Arteaga hori etzetorrek, artetik, hor beste kontzeptu baziok, artiga de susota, hori uan, zestuko gari bateko hiribildutik kanpoa zeuden etxe horiek izendatzeko erabiltzen zen kontzeptua. Eta pentsatu, hola, bapatian, zirkustantzioek tarteko, ze lezio da ze klase magistral emantzian, ni bertako semia izan da. Orduan, eta hola da, askotan Taj Mahalari edo Txinako arresiari buruz, gehiago dakigu, gu geu jaiota, gu geu bizian, etxiari buruz baino. Eta askotan kanpoan ondare asko izango da, baina ez gea benetan ohartzen, geu bizigan leku hobetan ere zenbateneko ondarea daukagun. Eta ondare hori aztertze espaldima eta biltze espaldima da hori dena galdu egiten da. Eta hori galtzeakin batea, pentsatu, Iñakiren gatik espaliz niko indigan ere etxearen bueltako ze informazio ikuko nuken, pentsatu horrek zenbateneko dimentsioa daukan. Gero hortik aparte, beti, ardura hauetan gauden danok, beti gure herriarekiko sensibilitatea beti izan du, bertakoa gehalako, baina handitzen joaten zaizu, eta zestoa azalera handiko herria izan da, zenbat baserri egitako asko segulako ondareak, errota barrenak eta barrak, eta nire buruari ere garai baten jarri nien, erronka bat, zestoan barreiatuta zeuden baserri guztiak bisitatzearena, eta hortan izugarri baliagarria egin zait, Iñakik egindako lan guzti hori. Bestea, kasik eraikin guzti horietako baserrien undinorakoak errota barrena bat buruan, halako eraikin puska, harri pila bat oinan dao, basoak eta errekak ila hartuta. Orduan, benetan hitzez ezin da azaldu ze dimentsiotako lana egin duen Iñakik. Eta gaur, zestoan gaude, hortik aparte ere biztan da, euskaltzale garen ontzako ere, Iñakik teknologia eta zientzia euskararen lotzeko ere egin dituen lanak, baina nik hori azpimarratuko nuke. Eta jakina guk udal bezala eta zestuar bezala esaten detenean ni neu personalki ere uste Iñakiren informazio eta lan eta ekarpen horrek persona hobeago egin naula, jakinduriak persona hobetu egiten gaitulako,
Eta orduan, gaurko zorra ez dugu kitatzen, baina, gaurko honekin bintzat, zor hori, maila batean bintzat, asetzi espero dut. Tamalez, Iñaki ez da gure artean, azken aldean, osasunez, patalantxian, mugikortasun arazoekin, eta, pena da, baina, naiz biak gure artean hemen fisikoki honez, jakina, bera da gaur hemen protagonista, eta, gure artean, balero bezala, hitz egingo dugu. Eskertu nahi dizuet bereziki Iñakiri ekitaldi omenaldi hau otu, prestatu eta antolatzen parte hartu duzuen Xabier Unanue, Garikoiz Mendizabal, Julian Serrano, Arbil Etxaniz ere bai, Fernando Artzailuzi ere bai, eta noski zuri ere bai, pertsonalki, deitu izana eta abegikor jokatu izana. Udaberriko ekinozioaren atarian gaude. Bidean natorrela sahatzak ikusi ditut loretan, eta hori itxura ona da. Eguzkiak bere denboraren ibilbidean argia eta iluna berdintzen duen unean. Elkartu gara, zestoako areto nagusi honetan gure Iñaki Azkune jaunari eskentzen zaion goresmen harria ospatzeko. Gaur, tamalez, muga fisikoengatik ezin izan du Iñaki gure artean egon. Berarekin orain dela ordu bete hitz egin dugu. Buru argi zaukan. Hala ere, garunaren errota eta hitzen emaria bikain ditu oraindik. Ez zaio agortu betiko bere fintasun eta hizkera jatorraren jarioa. Nola ez, lantxoak antolatzen ari da. Apunteak errepasatzen, irakurketak egiten eta poematxoren bat zuzentzen. Banandua dagoen abilduz darama denbora eta bere jakintzaren argia zabaltzen ari zaigu argin maisu jakintsu bat bezala. Baina gaur, goralmen honetan, bera hemen ez egoteak eta zuzeneko merezimenduzko hitz hauek ez entzuteak berak. Niri utzune handia zorrarazten dit. Orrialde ugari bete litzake Iñaki Azkune zestoarraren kurrikulumak eta bibliografiak. Asko eta mamitsuak. Hemen eta lerro labur hauetan luze joko liguke bere bizitza eta lanbideak azaltzea. Eta argitalpenak, ala nola, narrazio historikoak, itzulpenak, hainbat pertsonaien biografiak, artikuluak, gaina zestoako festa garaiko egiten den programan beti artikulotxo bat hainbat urtetan idatzi izana. Gogoratu zait. Iturri zaharreko euskararen ezaguera berezkoa duen gizona da. Hizkuntza kontuetan ez ezik, biztan da historia, pentsamentuan, zientzian, teknologian, eta beste hainbat arlotan ere jakituna dela. Zein gizon zotil, apal eta dontzua Iñaki. Maite ditu artea eta poesia, bertsoak eta kantua, zezenak. Euskal Herrikoak bereziki, natura, mendi eta basoak. Orain gogoratu nauk, ertxinapean nola aldatu zituen hainbat eta hainbat zugaitz. Eta esatenean, gereziak eta noiz bildu behar dituzu. Eta esatezi da, atzeti datorna bilduko dizkik. Musika eta trikiti doinuak ere oso bereak ditu. Eta gehienetan, Juan Mari Aranberri lagun maitearekin bidaiari eta kantari, hortik eta handik bueltaka. Iñakiren eskutuko poemak aurkitu ditzakegu, atzaren poesia eta egan aldizkarietan argitaratutakoak. Bere barne gogo eta isilak poesiazko lerroetan tolestuak gelditu dira, baita ere. Berregindako bidea poeman, maisu zufi baten metafisika dirudien poeman, honela esaten du.
Ilunpeko hilgora, bidaia galduan, ez daiteke albora, norbere guduan. Unibertso ondora, orenen buruan, espazio denbora, biltzen den puntuan. Gizabanakoak, jaioterriko izanaren jabetza eta kosmogonia bat biltzen du beregan. Eta bizitzan zehar osatzen eta moldatzen joaten da, bere nitasunean eta nortasun kolektiboan. Haurtzaroko oroimen eta kantuak, etxekoei eta herriko nagusiei jasotako ohiturak, pasadizoak eta gertaerak, esaerak eta istorio zaharrak, hizkuntzaren zena eta jabetza, nerabezaroko eta gaztaroko jolas eta aldrebeskeriak ere bai, herriko festak eta lagunarteak, leku izenak, etxe, baserri eta auzoak, erreka eta iturriak, mendi, baso eta leizeak. Aro bakoitzeko lan eta ofizioak, naturaren emaitza eta ustak, jaiotza eta heriotza uneko erritoak, oso garrantzitsuak garai batean. Bizitzako eta nekeak, oro har, emeki barneratuz eta tolestuz joaten dira, bakoitzaren hausnarketan eta kontemplazioan. Bizipen haue guztiak, herri kolektiboaren inkontzientean, bizitzaren arbola osatzen eta norberaren oroimenean itxasten joaten dira. Aldi berean, gure herriaren histori bat ere eraikitzen dugu, eta urteen joanean, urruntasunetik eta heldutasunaren distantziatik, herriminak bultzatuta aldi oro itzultzen gara sorterriko gure oroitzapenetara. Iraganik gabeko orainaldirik ez dagoenez, izan garenaren ezagutza nahita nahizkoa dugu, gaur nor eta zer garen aitortzeko. Iñakik, horren testigantzan eta herriminak bultzatuta, bere jaioterri maitearen historia osatu nahi izan zuen hamarkadetan. Bere obrarik erraldoiarena eta handiena bere jaioterriari eskainitakoa da, zestoa mendetan zehar. Urteetako ikerketen emaitza baita. Ez dakienak zer bilatu nahi duen, aurkitzen duena ez du ulertuko, esan ohi da. Jakinduria zabaleko eta ofizio handiko Azkune jaunak ondo zekien hori, ondo daki. Lanaren hastapenatik garbiz baitzuen zer bilatu nahi zuen. Bere zestoa maitea, errotik eta benetan ezagutzeko, bestalde, beste herri, zientzia eta kultura unibertsalaren jakin-mina izan duela, bere biografia luze zabalak erakusten digu. Egiazkotza jo daiteke bada, bere herria besterik ezagutzen ez duenak, ez duela benetan bere herria ezagutuko. Bere urte luzeetako agiritegietako induzketa lanak ikertzaile finaren zena agerian uzten du. Hitza hizkietatik osatzen den gisan, lan historiko erraldoi horretan, banandua dagoena berriro diot, banandua dagoena biltzen eta argia zabaltzen irakatsi digu. Lan hori, erdiaroko argin maisuek euen eraikuntza nagusiak eraikitzen zituztenen antzera jaso du. Eta guztia sostengatzen duen gangaren giltzarria bere eskutuko zigiluarekin zizelkatuko digu. Latinez post tenebras lux, ilunaldiaren ondorengo argia, ereduaren ataka ireki du bere biziko obra horrekin. Ikertzaile nekaezin, fin, zorrotz eta zehatz honek. Badakit, une honetan hori entzuten balego, entzungo balu, honela errepikatuko ligukela oantxe bertan.
jakintzuen zuhurtziaz eta apaltasunez. Baina nik letroiatzen beste egetzekiat. Eta barrezka esango luke, bere izaera gozo dontzu umil eta adar jotzaile baita, zirikatzaile honaren umore fin horrekin. Guk dakigunok. Oteitzaren jardunaren gisara, Oteitza eskultorea jardunaren gisara. Iñaki Arria hitzez eta hotzez metatzen aritu da. Txingurri lanean beti oro zizelkatzen. Utzunean argia bilatzen. Aresti poetaren gure harri eta herri hau eraikiz eta jasoz. Argarbia, harria eta argia. Karaitzezko harria hitzez lantzea, kolpeka ustuz bidea irakastea, eta mezua kantuz azaleratzea izan da, eta da, Iñakiren bizitza. Vitoriano Gandiaga Arantzazuko frantziskotar poetak zioena androkanto poemaren antzera izan da. Entzun nahi duen entzat 14, gorkaren irudiak salatzen, 14 atetikan karrasi, 14 harri, isilik bilutxik. Harriaren utxetik oiuka, herriaren tartetik kantari. Nora zoazte gogorrak, oharrak aitu gabe. Urak bere bidea egin dezala. Guri dagokigu mezua jasotzea. Zesto harrok, izan harro, Iñaki Azkune. Barkatu. Jauna Gandi jasotako ondareaz. Eta bere harria zutik ezarri, herriaren erdian. Belaunaldi berria. Eskerrik asko. Esan beharra daukat, orain dela egun gutxi, Igor Alkate jaunak, deitu zidan, eta konbidapena egin zidan parte hartzeko ekitaldi honetan. Benetan eskertzen dut, lagunen partetik eta nire partetik eskerrik asko. Bueno, nik gauza asko esango nituzke, eta Fernando mai baten inguruen egon, bera dakiena eta kontatu duena luze etzaigu joan, baina ni ondoan egon eta juntatuko geneke bazkal ondo batean, ez dakit noiz bukatuko genukeen. Baina pentsatzet, gaurko eguna ez dela kontu asko esateko, luze jarduntzeko. Gaurko eguna pentsatzen dut, alkatea esan digun bezala, berak egin digun lana eskertzeko. Eta eskerrak ematen asko ez dago jardun beharrekan. Euskaldunok bi hitz erabiltzen ditu esker hori azaltzeko, eskerrik asko esan. Nik ez dut horrelako histori luzerik eta Iñakiren ikasketaren inguruko hitzik egingo, ez dakit. Nik Iñaki txikiatik ezagutzen dut. Nik 3 bat berak idatzitako 3 kronika herritarroi festetako programatan azaltzen direnak hoien inguruko batzuk aipatu besterik ez dut egingo. Baina aurrena, eta hau barkatuko diazute irakurtzea, alkateak esan du guk idatzi genduela eskutit bat. Aipatu du zer eskatzen genduen. Nik irakurri egin nahi dut jakin dezazuten zer esaten genduen, da noiz esaten genduen, eta nortzuk esan genduen. Mikroak inda irakurri ez dakit nurrein dutan, baina bueno, dala. Zaioko naiz. Mikel Arregi jauna, Urrutia, Zestoako udaleko alkatea, agurte erdi. Idatzi honen bidez, lerro hauek bukatzean izenpetzen dugunok, bidezko eta behar den errespetoz zure eta udal batzarren esku jarren egin duke onoko eskakizuna. Iñaki Azkune Mendia, Zestoak 1945, bat, 15, oraintxe indikuru eta 19 urte. Herriko semeari eman behar zaion pauso eta hartu behar diren erabakiak eztabaiatu ondoren Zestoa herriko urrezko duina jabe izendatzea. Iñaki Azkune Mendia jaunak Zestoako herriari eskaini dizkion hainbat lan eta dituen merezimenduak labur bilduz, bateratzen dugun dosier bilduma bat osatu dugu. Udal batzarrean esku jarri dugu aipatutako urrezko duinaren jabe
izendatua izan dadin. Izendapen hau aurrera eman ahal izateko, udal ordenantzan jasorik dagoen araudiaren oinarrituta egiten dugu. Eskakizun hau 9. kapituloan 9. artikuluan honela jasotzen da. Cuando alguna autoridad, entidad o grupo de vecinos solicite la incoación de expediente para la concesión de cualquiera de los honores y distinciones que regula la presente ordenanza, deberá darse cuenta a la Corporación Municipal en pleno en el plazo de un mes, a contar desde la presentación de la instancia, a fin de que se adopte el acuerdo que estime procedente sobre la incoación del expediente. Beraz, eta gehiago luzatu gabe, zure eskakizuna, egin bete berdela, eta barra, festoan 2021, 12/28. Julián Serrano, Arbil Etxaniz, Lourdes Etxabe, Jesus Odriozola, Antone Etxeberria eta Xabier Unabe. Hau izan zalen bizu bidetzia eta horren ondoren hasi zan geroko lan guzti hori. Alkateak oso ondo azaldu du nola ordenantza hauek bere garaikoak ziren, garai lehenagokoak, eta gaur egun aldaketak behar izaten dituzte eta aldaketa horiek egin eta gero hartu da ordenantzarekin gaur bere izendapena egingo da. Bueno, lehen aipatu dutan dokumento horiek, hau da, zestuari Iñakik eskaini dizkion artikulu bat edo beste aipatuko ez. Eta lehenbizikoa da 1975koa. Zestuako ur eta lurrak. Esan beharra dago, Zestuko programatan lehenbiziko aldiz 1975 euskerazko kronika bat azaltzen da. Ordu arte, nik ezagutzen detala, eta behar badokarren naiz eta Ferrandartzailuz ekigual herritaren mate egingo dit, ez dut uste 1975 urte arte Zestuko programatan euskerazko dokumentorik azaldu daik. Lehenbizikoa Iñaki Azkunek idatzitakoa da. Oker espainago behar bada, hanko sartuko nuen, 1975an oker espainago, orduko alkateak euskeraz derderaz agur bat eginda dauka. Bai? Bueno, baina dokumentorik kronika idatzitakorik ez dago. Bueno, Iñaki Azkunen beste bi izango dute eskolan, garai hartako denok, Zestuko eskolan egon ginen. Berak horrela kontatzen du. Zestuan 6 urte arte Misikordu jara egon nintzen. Zormasimarekin, dano bezala. 7 urterekin Lasaietarak etorri ziren eta 12 urtera arte eskolan egon nintzen Zestuan. 12 urte nituela Fernando Ejido eta Alfredo Elostarekin batera batxilergoa egitera Donostira joan nintzen. Eta hor galdu nuen pixka bat berarekin nuen lotura eskola kontuarekin. Donostikan, Donostian biziz eskola irakasketak, lanak inditu, eta hor bukatu zen gure eskolako kontua. Bueno, beste kronika bat irakorri nahi dut. 1982an, ez gizkaren izo, papel artean eta mikroekin, 1989an, ogotu esan da, Anton Balzola eta Martzelina omenetan kronika bat idazten du. Kronika horretan Martzelinari 3 kopla idazten dizkio. Honela dio, Martzelinari buruz, Pantero jo leona eta emakume fina, aurten omentzen dugu gure Martzelina. Bigarrenean dio, Elgoibarren jaioa Zestora eskondu, behatzarin agorik, beste inork bagaldu. Itxura gabe daki, Pantero kontuan, Andre jatorra gorik, ote da munduan. 1982an, Amabergin jaia kronikan, aipagarri den aipamen bat egiten du. Honela dio, Xepelarrek Pasaiako plazatik iez egindako zezenari jarritako bertsoak dira. Garri baten gure edadekoa kantatzen genituen, goizko ordu txikitan jakina. Beitza telemizikoa gogoan daukat, Pasaiako herritik dator notizia, zezen bat izan dela genioz bizia. Hori ikasi genduen ondo eta kantatu ere bai. Baina 15garrenea ez ginen iritsi, ni bentsatzez daukan aztarren ikan ere. Eta bera gogoratzen digu,
Amonsgarrenean, itxura denez, zezen horrek ezintzun horrek potzura salto intzuen. Eta amonsgarrenean hola esaten du. Arrokatik putzura sartu da igeri, burua besterikan etzuen ageri. Bakerua begira, bere zezenari, eseri eta janditu libra eta erde hogi. Hor agertzen den bakero hori, edo zezen jabea, arrua errekako ermu bazarrikoa zen. Hori zen, aztarran igane. Bi anai mutil zaruen ziren bazarri horretan, eta larrabiak. Anai zaharrena joan amentzen bazaira zezen eta guzti. Ailegatu zenean, ogia eta ardoa ematxizkioten, eta aie jan zituen arte ez omentzuen mugiturein, naizta zezen ahi ez ibili. 1983an, aipamen bat egingo den, alkate jaunak azaldu du. Ustapide 1983an hiltzen. Ustapide izan da, zestuko udalak, omendua izan da azkeneko herriko semea. 1980, 4 urte pasaudia. Ondorenekoa hilek izango da. Herriko semekutxun, plaza bati bere izena jarri genion, urrezko domina emantzitzaion. Iñaki tento zeon, 2 berso jarri zizkion, 2 berso idatzi zitun, aipatzen behar zitu. Manueleri ustapideri, begirune eta lotza, entzungarria, maitagarria, bersoaren hotza. Injustizitan, basun itxikan, osenta garbi ahotza, buru argia, erne begia, arrazoietan zorrotza, lagunarentzat, herriarentzat, esti eta samur bihotza. Altzen ungian, ark bazekien, zer zen ifar, zer zen ego. Humila berez, itzen ederrez, famak hartuzun bezero. Txapela erantziz, doktore idatziz, sasoia joan da gero. Leialtasunak lehengo egunak gogoan, maiz arrezkero, bertso artean, atzedenean, goiko zeruetan bego. Luzez egiko nuke, baina demoraz luzatzen ari naiz, baina azken bertso bat aipatu gabe ez nuke bukatu nahi. Badakigu azkeneko urtetan ohitura bat bada, gure frontoitan ere partiplotazia aurrez jenteari agurra egiten zaio. Futbol zelegetan eba euren noetzan egiten, goen bai. Bertsolariak ere bere zaio hasi aurrez, agurreko bertsoa kantatzen dute. Idazleak hori nipaino beto dakizute, bere itzaurrea, bere agurra egiten du. Zazen plazetan, Iñakik, hain zuzen bere liburu famatuan agurra egiten duenean, ere brindis bat egiten du. Toreroak plaza hartzen zen duenean, autoridari baimena eskatu eta brindis egiten dio herriari. 2 berso egiten ditu Iñakik. Bat aipatu betu. Ailetzeko naiz. Nik ere orain lana astean atera behar dut itza. Luma paperak hartu, baino lehen ezkerrona nahi dut mintza. Bioz berrendik aterratzen zait, oioz eta bortitza. Aita eta ama, bion horrez, aragak nire brindiza, zuen galdigan jaso nituen hizkuntza eta bizitza. Eskerrik asko. Baina horretik nahiko nuke adirazi 3 motiboengatik nahola gaur oso pozik. Bata, zinegotzi bezala aukera izan detelako lanketa guzti honetan, pozik, Iñakik merezi duen goraipapen hau antolatzen. Bigarrengo aldetik, familiaren gertutasunagatik. Eta nuke ipatu gabe utzi nahi, gaur gure amatxo, ze pozik egon zan hemen. Eta hirugarrengoz, herritar bezala. Bertandok aipatu du, txingurri edo inurri lan horretan gaur egun ze zaila den horrelako profil edo perfileko jendea bilatzea, eta ondo egiten ari gara, herritar bat horrela merezi duen bezala goraipatu eta omenaldi hau egitea. Orain egun gutxi deitu zidan Juan Bautistak. Gaur ezin zuela hemen egon, eta mesedez aipatzeko nola
kronista moduan, azken urteetan Juan Bautista Bera, Imanol Elias eta Iñaki Azkune aritu izan diren, eta berak zenbateko maitasuna eta gertutasuna zion eta aipatzeko. Beraz, aipatua gelditzen da eta egia da. Egia da, egiten duten lana gaur egun oso zaila dela. Zeston badaukagu zorionez, antzeko profileko bat, historiagile, kronista eta artikulu historikoak eta egiten dituena, eta hemen udaleko langilea Fernando Artaios lagun eta dizkide mina, baina egia da eta egiari zor, egin duten lana aipatu eta azpimarratu beharrekoa da. Beraz, ez naiz gehiago luzatuko, aipatu eta zela hartzekantak, joko dizuet, hartzekantak izan da, eta da, txistularien errepertorioan, papel zarretan, Eusebio Basurkok idatzitako doinu zar bat, doinu eta variazioak, eta, urte, mende bat baino gehiago bizirik diardu, eta jarraituko du, eta horrelako lanak egin da, dakigu, Iñakik zenbat eskaini digun eta zenbat eman digun, iraganeko kontuak gaur erakarri eta ikasteko denok. Beraz, hurrengo atalari paso eman horretik, hartzaikantak zuentzako.
Isiltasun hau bertsoz, nahi nuke ebaki, tokatzen dan bezala, aipatuz Iñaki. Gaur herriak omena, kutxuna izaki, merezi zenuela, edonork badaki. Zestoako harria, goraipen aitortza, eskaintzea gatikan, buru naiz bihotza. Zure lan handietan, bertso eta prosa, ezagutu araziaz, herrian ahotsa. Beraz izendatua, zestoako harri, izanaren lekuko, geroan oinarri. Zorion agur hause, lan onaren sari, eskerrik asko pozten gara izugarri. Harri hau, honen egilea Tomas Ugartemendia da, lehaburuarra. Harri hau, hain zuzen, Osin Beltzeko, Arrobiko harritik egina da, eta hor, harri horren aurrian udaletxearen fatxadako armarria eta fatxada hau. Esan, eskultore lan asko egin dago eskultorea da, Tomas Bea, eta baditu beste obra asko, hien artean ezagunak, nagusiki batzuk aipatzearren Nikolas Ormatxea, Gurixe, eren bai Huitzi eta bai Horrexan egindako eskulturak. Gero Euskal Herrian eta han bertan, Tolosa aldean, beste personai historiko ezagun bat, bere gorputzagatik ezagun egintzena, Miguel Elizegi, Altzoko Haundia, eta Altzoko Haundiaren eskultura ere han bertan altzon dagoenapeak egina da. Orduan, momentu moain bai hemen familian horretzkagian unintza daukagu hemen mailan, gero Arrebak, Maritek eta Mari Pauli hemen daude, eta gero Jobak hemen daude. Orduan, udalaren izenean, bai argia eta bai pergaminoa oin entregatuko diegu.
eskerrak Osaban partetik, Iñaki Azkunen partetik, esan duen bezala bea ez da etorri, baina badaki hemen gaudela, eta enkargua eman diu, dandanoi eskerrak emateko. Zenirian partetikane eskerrak eman nahi ditugu, batetik, etorri zaten danoi, 12ko zita honta etorri zaten guztiei. Bestetik, ekitaldia goxatzen, lagundu dezuen, musika, dantza eta bertzuak ekarri dituzuen danoi. Eta nola ez, Fernando Txuekai, bere azalpen horiekin, halako oroitzapena eta Iñaki Azkunen ibilbidean errepasua emandulako, nola ez. Bereziki eskerrak proposamena luzatuzun taldeari, eta lehen esan ditu, papela irakurri dulako, baina guke izenak esan nahi ditugu banaka. Eta txuleta hemen dakat, bazpare inokin ez ahazteko. Ez di asko baina, Xavier Unanue, Jesus Odriozola, Julian Serrano, Arbil Etxaniz, Lourdes Etxabe eta Antxon Etxeberria. Mila esker. Eta usteten eizela inokin ahaztu, azkenik eskerrak, Zestoako udalai, proposamena jasozulako, onartuzulako, eta gaur alako ekitaldi goxua antolatu dulako. Besteik ez, danai, mila esker. Danoi honitzak esan bezala, bukatzeko, Euskaldunak izan da ditzu bestela ber, eta hor gautxo bat egingo duguain. Eta, amaitu, menatzien badako, saldi bat, saldi nahiko, izan zirelako garelako izango dira, eta jakina, zer izan gehan, Iñaki esker badakigu, lehen baino hobeto, kontua da, esaten dana ez da, nondi gatozen jakin gabe gure herriaren etorkizun edo helmuga itxurasko eta duinik nekez eraikiko dugu. Pena da, eta gaur egunean egilea, Iñakirik egindako lan horren jarraikineako beranaldi berriei esan beharko nileke, hain berri ez gehan bere ereduri hartu beharko genuke, hain zuzen hor daukagun leratu hori danor ondarea da. Orduan, bihotz ez danoi eskerrak, Iñakiri, familiar guztioi, eta, aberbeak guztako legatu hori behar bezala zaintzeko adina duindian. Ondo izan da, ikusko dugu.